gu bion arteko ametsa izan zela oso amets ederra eta baita bitxia ere gertatu modugatik, baina ametsa azkenean, amaiera bat behar zuena. Ez nezala hans berak beti gordeko zuela oroitzapen on bat, eta estimatuko zidala inoiz Hamburgora joan eta berari bisita egitea. Berri txarra galdetu zidan aitak bibliotekara sartu nintzenean. Mariak utzi egin nau, atera zitzaidan. Naiz eta iztan batzu lehenago gutun ark zioena sekretuan edukitzea erabaki izan. Ez gehiegi kezkatu horregatik, Esteban, konsolatu ninduen. Eta bere irribarre burlosoarekin maitasunaren minak eta aginekoak berdinak ditu, Esteban. Bizitzak oso, baina sekula ere ez grabeak. Hala hobe erantzun nion, barreduriz, baina oso eroria nengoen. Nire minak luzaro iraun zuela esango banu ez nioke egiarik. Aitak agindutakoa gertatu zitzaidan. Oso egoskortuta egon nintzen bolada batez, Hamburgora gutun aski gogor bat bidaltzeko lain. Eta gero, hain konturatu gabe, ahaztu egin zitzaidan guztia. Urtebete pasa baino lehen, Mariarekin edukitako harremana oso urruna iruditen zitzaidan. Eta tranquildu ere egiten nintzen bukaera ura ezin egokia izan zen pentsatuz. Ikasketak amaitu eta jada geografiako irakasle bezala ari nintzela unibertsitatean ezagututako neska batekin ezkondu nintzen. Ordurako aitak Obabako lurrean hartzen zuen atsedena. Bizi bitartean lortu ez zuena.